Kaixo iritsi gara Euskaraldiaren azkenengo egunera eta honekin batera hau gure Euskaraldiko azkenengo bideoa duzue. Edonola ere, gure asmoa esketxeen proiektuarekin aurrera jarraitzea da hemen Helsinkin. Euskaraldiak amaiera bat daukalako, 13 egun iraunditu aurten, baina Euskarak, zorionez, 375 egun irauten dituelako urtero. Beraz, espero gurekin jarraituko duzuela eta egon adi, ea noiz igotzen dugun hurrengoa. Kaixo, Tero naiz eta bideo batzuetan aktorea izan nintzen. Baina musika nire pasioa da, eta noizbait instrumento hauek jotzen ikasiko dut. Euskararekin zure konfortzonaldetik irten alzara. Pixka zen ere bai. Bueno, espero dut ikasiko zenutela Finlandioko euskaldunok nola egiten dugun barre. Zeinek dutenago. Insoportatzo. Ai, ama. Corre distancia, mantén la distancia. Non nago? Paulintza! Nire txapa! Mitä on tapahtunut? Mitä ihmettä? Tapio gaixoan problema danak, burura datozkit niri. Bere albokoa ezin omentzan, berakin euskeraz ari. Naizan euskaraldia, ala ere komeria, errefusaleginari. Emaizkiogun behar ditun tresnak, euskaldun du nahi dunari. Emaizkiogun behar ditun tresnak, euskaldun du nahi dunari.